Besoramena haitie izugarri izan, lehenengo diskoa gurie. Batu inginen idea baten barruen, da ilusioa jesuen zuzek grabeti dano batera, eta lortu gendun diskoa ateratie. Bizkaia zen gendun, zingela mosturek izan zen, ondo urten eman, Bizkaia ondo hartu bien. Bera zingela besoneu iban, ez da zei bete dazpa gaine egon lehenengo puestoan Euskadi Gaztean. Eta, izan zen, benetazko milagro bat izetin, ez? Talde barrez izan zen, boom, dinozulez boom, iban, egizea. Eta, beste histori baten sartzen izan, ez da. Disko Infernu gure bigarren lana izan zen, lehenengo lana solamena oso arrakastatxoa izan zen, eta ondino apur bat mareatuta geunden diska horrekin. Eta, klaro, bigarren lana beti izaten da oso zaila. Lehenengoak arrakasta daukanean, bigarrena izaten da, eta orain zer. Eta, horre gauza esanguratsuena edo lan azpimarratzekoa izan zen adibidez gitarren tratamenduan, konposizio prozesuan, gitarra bakar bat, linea bat egitetik, lehenengo diskoan soramenatik, hemen Disko Infernun 2-3 linea egiten genituen, zabaldu zen apur bat, konponketak egiteko era. Alde batetik agertzen da gatibu oso rockeroa eta beste alde batetik gatibu bai oso bestelako musika egiten duen talde bat, ezta? Hirugarren diska, nik uste dut, bigarren diskagaz eduki genuen olako, nola esan, lehenengo diska oso goian egon zen, bigarrena pizkat jatzi zen, eta hirugarren honek egin zuena zen gugan ilusioa da, eta piztu zuen ilusioa handia eduki genuen lan hau egiteko, eta nik uste horra ziziela bebai, hor jarritu zuela Gatiburen ibilbideak nahiko potente, ez? Bizitzeko gogoa badago hor, ezta? Bizitzeko gogoa kantu hori orain ere jotzen dugu, nahiko kantu hortik, baina hori esango nuke. Bai, eta gendun diskoa zuzenekoa, eta, tranquilu, diskoa besti. Eta, hori zen guretzako, zer, koño, potente, sentitzen egin esan genduen, ondo nao, ondo gauz. Ondo zauz, bani, grabetako moden gauz, guki daigun dokumentu beti horretzako, grabatu genduen grabete zuzen bat, audio eta bideo. Grabe genduen Bilbon, Donostin zau zen, Durungon, Antzoki zen, eta Gerniken. Hori diskoa dau, ikutu bari dau, dauena da, eta bakoitzak grabaki genduen ez, dauena gasko gogu, ondoen dauena hartu gogu, baina reala izan dizela. Azkenien sonetan dabelak, besteko inungo truko horik, eta zuzenien nolan entzutik talde bat, noberari de guztetea, ezta. Hori izan, abenture diferenti izan, asko ikesen genduen horrela. Zazpi kantoietan izan zen, gure lehenengo apustua disko labur bat egitearen alde. Ikusten gendun desgaste handia zela 10 abesti sortzeko, eta esan gendun, 7 abesti, 7 kantoietan. Formula hau, uste gendun, egoerarekin oso ondo zijoala, eta 7 abesti nahi genituen aprobetxatu zuzenean, ez dakiz zer, ez izatea esfortzu handi bat estudioan, eta disko rockero bat, toke dantzagarriekin, hor dago Gabak Zerueri begira abestia oso garrantzitsua izan zela gure ibilbidean, oso abesti funkia, funky ikutuak sartzen hasi ginen diska horretan, funkia, dantzagarria, gure alde hori ere zabalduz, eta diska oso, zelan esango nuke, rock estiloarekin baina zabala, brillantea eta alaia. Nik uste dut, Euritan Dantzanek diska horrek ekarri zuela Gatiburen ibilbidean dantzagarri puntu hori, ezta? Hasi ginen Euritan Dantzan abestia berak, hori, dantza egiteko, pizkat, nola esan, hori, dantzarako joera pizka bat, ezta? Abesti rockeroak daude, baina gure ibilbidea hasi zen pizka bat ere, pizkat mugitzeko ibil. Azken baiet da azken bizi, hori da, diskoa, azken horreko diskoa. Horrek abestizek bintu zelako
Kristo haukiban, ez da? Eo-eoen hostien uste dut azken baite izin zala abesti bateratzaile ez, batze bazen orduan esatezin eta sentitzen jauzen, ez da? Azken baite berdala eta azken bizitala, larkapena oin bebardine da, baina bai sentitzen genduen apurbet esan gurie, jolin, errespetoan dauela apurbet bizitzeko era libre, ez da? Ez izan aventure bat, abesti sunabi ban, jente guzti bilaken, eta kolektibo askok hartu bien, eta apostu izin zaun da, lautea ondurte man, koño. Gure azken lana izan zen, salto handi bat egin genduen Euskal Herrian, beti Euskal Herrian grabatzetik kanpora grabatzera joatearekin. Ekoizle lanetara dedikatzen den tipo batekin, esklusivamente ekoizpena egiten duen tipo batekin kontaktatzera iritsi ginen eta gure lana horretan desberdintzen da. Ekoizle baten esku utzi genuen gure lan guztia eta beraren zerbitzura jarri ginen. Eta hori gutxi balitz, Estatu Batuetara joan ginen grabatzera Texasera. Orduan esperientzia guztiz berria guretzako, abestiak tratatzeko eran eta estudioan grabatzeko eran eta salto bat esango nuke izan dela. Bizitzak ez deu atzera egiten eta konturatzen garen erako